Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, astelena da, gure denboraldiko azken astelena. Ostiralean amaituko da bigarren kafearen 7. denboraldia eta tarte batez, agur esango dizuegu. Guk ere behar dugu atxeden alditxo bat, tira, eta baita zuek ere. Eta beraz, eskolako umeak bezalaxe gaude, atzera kontaketa hasi da, eta aste honetan dena izango da azkena. Azken astelena, azken kolaborazioak, eta nola ez, azken puripurian. Denboraldi honetan ere, astelenero, telesail eta pelikulak gomendatu dizkizuegu. Entzule batzuk, gero komentatzen diguzue, gure gomendioak jarraitzen dituzuela, eta ez dugu gozurrik esango postu egiten gara. Tira, bada gaur denboraldiko azken puripurian tartea egingo dugunez, hitz egin dezagun zinemaz. Vittorio Gassman Matatore izenez ezaguna zen, aktore eta antzerki zein zinema zuzendaria gaurko egunez hiltzen. Duela 26 urte, 2000 urteko ekainaren 29. Alemaniako familia aberats bateko kidea zen bere aita eta Pisako hiritarra ama. Gaztea zela joan zen Erromara, hango Akademia Nazionale de Arte Dramatikan ikasteko. 1942an debutatu zuen Milanen, Nemika izeneko antzerkilanean. Gerora Tino Carraro eta Ernesto Calidrirekin talde artistiko bat sortu zuen, Eliseo antzerkian, eta sona lortu zuen. Talde horrekin denetarik egin zuen Gassmanek umore burgesezko lanetatik antzerki intelektualetara. Ez zuen inongo zailtasunik izaera desberdinetako pertsonaiak interpretatzeko. Sotto pelle io cercavo te, spogliami l'anima, tra le vede su America, se la musica sale le onde del mare mi portano a te, melodrammatica, oh mamma che finta romantica, ora con chi passi amore il resto della notte, con me, con lui, con lei, con lui. Preludio de Amore filmarekin hasi zuen pantaila handietako ibilbidea 1946an, eta handik 2 urtera ospea irabazi zuen Riso Amaro pelikulan egin zuen lanarekin. Hala ere, Luchino Viscontiren konpainiarekin erdietsi zuen Gassmanek bere arrakasta ezagunena, Estopa Rina Morelli eta Paola Borbonirekin batera. Kowalskiren papera interpretatu zuen Tennessee Williamsen pelikulan A Streetcar Named Desire, geroztik dozenaka pelikula eta antzerkilan egin zituen Ilmata horrek. Eta sari ugari irabazi besteak beste, zinemaldiko Donostia saria 1988an. Tamalez gaurko egunez 77 urte zituela, bihotzeko batek jota hiltzen bere Erromako etxean. Nik beste emakume bat aipatuko dizuet, Jane Mansfield edo jaiotze izenez bera Jane Palmer gaurko egunez hil baitzen. Estatubatuar aktorea izan zen, Playboyko ikurretako bat, eta 1950ko eta 1960ko hamarkadetako sex simbola. Bere ibilbide zinematografikoa laburra izan zen, baina hainbat arrakasta lortu zituen. Urrezko Globoa ere irabazi zuen The Girl Can't Help It pelikularen-gatik. Ibelbide opara zuen aurretik, baina tamalez 30 urte besterik ez zituela hiltzen. 1967ko ekainaren 29ko gauean izan zen. Bere autoak atzeko aldean atoia zeramanak istripu bat izan zuenean. Autoan Jane bere bikotea, txoferra eta Janeen 3 seme-alabak zeuden, denak hil ziren haurrak izan ezik. Jane Mansfielden heriotzak ustekabeko eragina izan zuen, istripu hartatik aurrera bide segurtasuna arautzen duen erakundeak traktore atoien behaldean kolpe leungailu bat jartzera behartzen du. Amerikako estatu batuetan babes mota hau Mansfield barra bezala ezagutzen da oraindik. Much too hot to handle. The ladies a dish. Too hot to handle. Her every wish must be obeyed. You'll have to learn how to live in the
Nik ere zinema munduarekin jarraituko dut. Catherine Houghton Hepburn 2003ko ekainaren 29an hil baitzen. Amerikako estatu batuetako aktorea izan zen ezaguna haren mingain zorrotzagatik. Hollywoodeko aktore nagusia izan zen haren urrezko aroan. Hainbat generotan parte hartu zuen, hala nola komedia zoroan edo literatura lanetan oinarritutako drametan. Emakumezko aktore onenaren 4 Oscar sari jaso zituen eta beraz, gaurdaino, Oscar sari gehien dituen emakumea da. Hollywoodeko publizitate sistema arbuiatzeagatik eta gizarteak emakumeekiko zituen aurriritziak betetzeari uko egiteagatik ere egintzen ezagun. Gaztea zenean Lulu O. Smithekin ezkondu zen, baina dibortziatu ondoren, bere bizitza osoan bakarrik bizi izan zen. Bere bizimodu ezoikoarekin eta pantailan interpretatu zituen pertsonaiei esker, Hepburnek 20. mendeko estatu batuetako emakume modernoa irudikatu zuen. All day, every day, therapist, mother, maid, nymph, then a virgin, nurse, then a servant, just an appendage, lift to attend him, so that he never lifts a finger, 24/7, baby machine, so he can live out his picket fence dreams. It's not an act of love if you make her, you make me do too much labor. Baina entzuleo, gaurko ez da soilik azken denboraldiko puripuriean tartea izango. Gure kolaboratzaile berrienaren denboraldiko azken sekzio ere izango da. Ikasturte honetan Lander Kornagorekin asko ikasi dugu sukaldaritzaz, orain ikasitakoa probatzea falta zaigu. Tira basukaldaritza aipatuta, Petra Laborda aipatu behar dugu. 1860ko gaurko egunez jaio zen Hondarribian. Baserri xume bateko 5 seme alabetatik gazteena izan arren, Petra zerbitzari lanetan hasi zen eta horri esker mundua ikusteko aukera izan zuen. Baserri giroa utzi eta Madrilera joan zen. 3 hamarkada eman zituenan eta denbora horretan sukaldaritzako profesional handiekin batera lan egin zuen eta bere kabuz ospe handia landu ahal izan zuen. Susena. ¡Qué festín! ¡Un banquete de postín! Ahí está la servilleta, da comienzo ya el trajín. ¡Subdueñón! ¡Canapés! Gogora dezagun garai hartan emakumeek 2 aukera izaten zituztela sukalde profesionalen barruan, edo beren establezimenduko jabeak ziren, normalean ostatu bat, edo etxe partikularreko soldatapeko sukaldariak izatea. Hotel eta jatetxe handiek gizonezko txefak bakarrik kontratatzen baitzituzten. Aristokraziaren etxeetan aritu zen Petra, baina 1915 Irungo Elbidaso astekarian sukaldaritza sail bat eman zioten, eta azkenik, Madril utzi ondoren, 1928tik aurrera, Errenteria, Irun eta Hondarribiko hainbat sukalde akademia zuzendu zituen. 1929an La Cocina Praktika izeneko errezetategia argitaratu zuen 69 urte zituela. Oso harro egin zuen gainera, 18 urterekin etxetik atera zenean irakurtzen bai, baina idazten ez zekiela aitortu baitzuen. Aurreratu dizkizuegu 2 eduki, puripurian sekzioa eta Lander Kornagorena, baina gauza gehiago ere baditugu zuekin elkarbanatzeko. Bai, Venezuelara begira ere jarriko gara. 12 euskal garapenerako gobernuz kanpoko erakunde daude Venezuelan. Horietako batzuk garapenerako lankidetza proiektuak dituztean, eta beste batzuk larrialdiko eta ekintza humanitorioko esku hartzeak egiten dituzte kaltetutako eremuan. Guk Save the Childrenekin hitz egingo dugu. Eta atzoko eguna ardatz hartuta LGTBIQ+ kolektiboaren inguruko reportajetxo bat prestatu dizuet eta jende ezberdinaren ahotsak entzuteko aukera izango dugu. Auzolanari ere aipamena egin nahi diogu, badakizue EHZ Festivala 30. urteurrena ospatzen ari zela. Bada ez dut esperotako amaiera izan, euri jasen ondorioz, aparkalekoetako zelaiak lokatzez bete dira eta bertatik ezin ateratak geratu dira zenbait kotxe. Arberatze Zileko udalerriko herritarrak traktore eta guzti bertaratu dira laguntza eskaintzera. Entzuleok, euriari honena ere atera diote beraz Arberatze Zilekoan eta gu ere alaxe gabiltza. Ekainaren 29 hau, zuekin ontzeko asmotan, bai, astelena da eta guen mentxe gabiltza gure azken asteari kafea jarriz.
zuekin entzuleok, June Romateti barguren, egunon. Eta zuekin Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Egunon. Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Xabi Arrieta González, egunon. Egunon. Hemen dagoeneko entzun duzu Juri Ezeiz Arandia berare, egunon. Eta izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 1216 garrena du, goizak 10:16 minutu, ekainako 29 eta gusei urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Sandakoa, ongietorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Goizeko 10:17 minutu, eta guk abiatu egin barko dugu gaurko entzuleok, kantu honekin esaterako, beste honekin. Hitz bat bakarrik gauzak nola aldatzen diren segundu bakar bat. Natali eta Pablo Zurutuzaren arteko elkarlana inoiz gertatu ez balitz, bezala, Natalik aurten, 2026 honetan, Dakarrenaren aurrerapen kantua, duela 10 egun kaleratu zuten, eta hause bien, muganeko abeslariaren, eta Nataliren arteko kolaborazioa. Sanondik den beraz, begiri bada, Eta gure txatean Edita Brokosek egunon gorkak ere, June zelako soinekoa urdina. Bai, urdin iluna ez, baina urdina. Bigarren kafea azken astea, nire maite dut larun batean zeondo pasanon, Burlata Travesti Festen 5. edizioan gora, Burlata herria ikastetxeko patio batean dena ze ederra. Turra balator diote hemendik. Baupa Juneren erreportajea. Claro, aipatu dugulako LGTBIQ+, kolektiboaren inguruko erreporra prestatu duela. Dantza 45, Eneko beti Adidas kamisetarekin. Nahiko Adidas dabil Eneko, Bueno, nahiko Adidas da Eneko. Ez dakit, esplikatzen dizuet. Nik, jendiak edo uzten dit arropa edo oparitu dite diate, baina ni berez erostea, enaiz guten. Jendeak olako arropa balin baka, nik beti egon hartzen dut. Ni pasak ezkizut, kamiseta batzuk sorran duzu. Bai, zuek pasa, baldin baka zuek kamisetan bat erabiltze ez zuena eta estate zuek, ez dut behar, noi pasa. Hau da lotxagabea. Lotxagabea ze, ba? Berrera bilpena, ez baldin behar. Bai, horretan utziko du. Bai, ez dakit nora irakurri hau esan. X. Eneko Noa eta Xabiren azken astea heldu dira kulturzaz bixerak. Dena mezu berean, kulturzaz bixerak iritsi dira, eta Eneko Noa eta Xabiren azken astea, egunon ekipo, azken astelena oporrak hartu baino lehen. Bai, alaxe gabiltza izue, ze esango dizuegu. Maite duten tarteari ekingo diogu, eta maite duten tartea zabaltzeko, June Romateti barguren, zein da zurea? Nik maite ez dut batekin bukatuko dut denboraldia, bihar Irungo alardearen egun nagusia baita, eta beti izan da ez, edo beti jakin izan dugu Hondarribiko alardearen baitan arazo handiak sortu izan direla, borroka handiak egon izan direla, eta normalean, edo beti pentsatu egunagatik, Irungo alardea lasaiagoa zen, Irungo alardean gauzak aurreratuagoak omen zeuden, eta azkeneko aste honetan zehar ikusi ahal izan dugu gauzak ez direla horrela, bai entsaioetan arazoak eduki dituztelako, alderdi
parekideko jendeak arazo handiak eduki dituztelako baztertzaileekin, eta horrez gain, sare sozialetan hasi direlako kontu ezberdinen bitartez, deialdiak egiten biharko egunean bideak oztopatzeko, boltsa beltzak eramateko, bizkarra emateko, sare sozialetan irakurriz gero, herriaren hitza bezalako kontuak sortu dira, haien deskribapena edo libertad, educación y respeto jartzen duena, edo la otra cara de la moneda. Horrelako deskribapenekin dute haien burua, horrelako deskribapenekin azaltzen dute, eta egia esan nahiko nazkagarria iruditze zait berriro ere atzera pausoak ematen hastea. Suertez, Irungo alardean bi alarde daude, bat parekidea eta bestea baztertzailea, eta konpainiek badute non atera. Hondarrabikoan konpainia alardetik kanpo dagoen ez bezala, hontan badaukate. Baina ematen duenez, istiluak egongo dira bihar, ziurrenik borrokak sortzeko aukera handia dago, eta hori, nazkagarria dela berriro pausoak atzeraka ematen ari galera ikuste. Zalantzarik gabe, Juneren maite dute zarekin, uste dut nahiko bat egiten dugula denok. Noa, zina zure maite duta? Nire maite duta, alde batetik, aspaldiko partez asteburun surfeatzea jo nintzen. Bai, eta super guztu. Olatua onda? Ez asko. Gutxi, ez txiki. Gutxi, baina, berriz azteko nahiko ondo. Gaur atxalderako badator. Metro 2, metro 3, metro 4. Ostra. Oso. Tampoco tanto, A ver. Bueno, izu. Bilatu behar da, olatu hori goxoagoa den lekua, ez? Bai. Ez da oso ondo gaina bialdiz, eta super guztua. Eta beste atletikan, atzo atxalde gauen, zazpi kaldea, gerita jo nintzen kanpoko piztina Tolosan, eta egia esan hasiera baten, nintzen anemiatzen kanpa jauta, euriet ez atzo nahiko denboraz euria entzun, eta hasiera baten pentsatu, barru ningoet. Gero animatu nintzen, kanpoa jo nintzen, eta egia esan super guztu egin nintzen, ze kanpo zeon ia jendea, hasiera baten 3 bakarra gauden kanpoko igerilekun, eta gero bioiek barrua sartu zian, eta bakarrak erregukinun pizten nagusian etzat, eta euri pen honintzen igeriten, eta super guztu egia esan. Ze hona, surfa eta euripen igeri egitearen alde, eta udaran euriak ere badu bere xarma, batutan privilegiotik gozatzen dugu euriaren azpian, baina... Gaina igerituko berdin du, euritea. Bai. Eneko, zine zure maite duta? Bira, nik usteet, ez dakit zer den nire maite duta, baina aipatu hitz egin nahi dut katu ez. Zen niri katuak asko gustatzen daizkit, eta adibidez, pasaden larun baten ikusi nun kalian katu bat. Ni afaltzen ari nintzen familiakin, eta esan jaten emango diot. Eta egon nintzen, afari guztian zehar, nik jaten nuenaren zati bat katuari ematen. Eta hori, besterik gabe. Ez dakizu inoiz, nondik aterako den? Pertsona hau, Zer ekarriko dizun? Dakizu nigo galdera egingo diola. Zer maite duen, zer ez zuen maite? Hortik aurrera. Erantzun bat egongo dela ere, beti ez dakizu. Beti erantzun dut. Batzutan agian, beste era batera. Ez daukat maite dutik, hori erantzun dugu, Aurreko anekdota bat kontatu nun, maite dutan ordez. Esan anekdotak atuen hau baino bea zen, bai. Den esaten hasita, hobea zen. Gorkak dio, nere etxe ondo namarkatu daue. Ja, nire etxe ondo baita. Ez dakit 10, baina bai, ikuste ditut, eta asko dira. Askotan ez dakizu berberak dien edo ez. Hori da. Nire gauzon baita pilo dago eta jendeak paseatzea atzaitu. Oirut zait. Baina lotuta, lokarriarekin. Auzotik hor. Ez jende asko, baina badago familia bat hobi, pauzon, hor paseatzea atzaituztela. Oso gai polemikoa dago. Bai. Ze... Arantzatxua esango nuke. Bai, badaude elkarte batzuk esaten dutenak. Eustaten azken inkestaren arabera, Euskal Gizartearen kezken artean, laugarrena, katuen paseoak dira. Egia da, o... Goiurekin sartzen ari nintzen pixkat. Txitxua! Egia da, badaude elkarte batzuk, janari ematen dietenak kaleko katuei, badaude beste elkarte batzuk esaten dutenak, ez dakit, katu koloniak gehiegi azten ari direla, eta gero kontrolatzeko arazoak egoten direla, eta hor... badaude lege arau batzuk, eta... Gaina, udal legeak izaten dira, ez, horrelako kudeaketak, ze kaleko katuak udal ardura
izaten dira, eta hor jendea sartzen dena neurak alikatzera, eta neuntzan elkarte bat, Ikusten nola den gaia ez den hauntzaren gauardiko ez dula? Ondo, bai, Juri. Esaten ere bira, Euskaldunen laugarren kitxkanagotxia, nekatu ba. Karriko nukizuke guantxe bertan katu Itxua! bat, gaina alergia daukazu ez da? Ba, ona ekarriko nuke katu bat, guantxe. bai, alergia diet, baina elkar bizitza tokatu zait maiz. Orduan, ez zara Orduan da, alergikoa. alergia bat, bueno. Bueno, Imanolena eta frutu lehorrena bezala esan. Eramangarria. Alergia selektibo. Badakizu sortu zela elkarte bat Euskal Herrian, Euskal izenik gabe, baina branding ikaragarria egin zuena, eta deitu ziona elkarteari mi humor. Hau horrela gertatu zen, ez da txiste bat. Mi humor. Arduradunak ezagutzen ditugu. Wow. Eta ez daude preso. Miau. Mi humor. Bai. Xabi Arrieta, zina zure maite duta. Xabi Arrieta, mi humor, zina zure maite duta. Keba. Nere maite duta da, larun bat atxaldean, bazkalduta gero ez neukan ez egiteko, sofan botatan egon, eta ikusi nun euri pixkat zet horrela, hola guzkia sartzen zijoala, eta sanun, hau da nere momentua bizikletan ibiltzeko. Aitak abisatu zian, afaltzeako etxean nahi zaitut, eta euriak ez harrapatzeko. Eta horratea nintzen, 6 lasai, hor maiztegi aldera jun, eta esan, karteran ez da kotxe bat, euritan taririk ez, eta etxean esan nuen 8 etxean nintzela, 9 azaldu nintzen. Pixkan melatuta. Ez? Seko, oso soik. Olako asko gertatu zaiz. Oso soik garrantzitsua. Ba ez, bazpare preparatuta atera nintzen hor, mobia ez bustitzeko dala poltsan zukin. Eta esan, haizea beti alde, bide guztian, eta esan, banik pedalei ematen jarraituko et, etxerako bidea badakit, eta hortxe, azaldu nintzen 9 gero bai, pare bat kontu entzun nituen etxean, baina, Hombre. Osa, zeaten eskerrak ordu eta erdi egiteko azinan, ez dakiz zer, eta esan, haize alde, euririk ez dut egin, hankak txuku nituen, eta esan, banik aurrera ingot. Eta hoxe, gero, oso afaldu eta lo. Gorkak dio urrengo nigo eitza, eta etxera etorri. Eitza igoko zuen, tarteka Xabik. Eitza. Eitza da ormaizteitik Zumarragara zoazela, ezkio itxaso pasa, eta hor maldan gora jartzen da errepidea zabal eta gogorra da, gogorra psikologikoki berezik. Zumarraga da festako bezakidean. Festa izan aldia Zumarragan, Gorka, zerbait egon da. Baraka jarrita zoden, eta zinta pare bat oba zoden udalanak, ez dakit. Ez oso ondaklaratzen festekin inoiz. Bado jendea santorala eta festa badaz. Bai, San Pedroak orain zehan du hain urni eta Orillo aretxa, ez dakit. Jendeak buruz dakizki. Auzoko jaiak maiatzean, bai Gorka, egun nahi dugu jakin Zumarragan aste buruntan Xabik ikusi dituen oiek zein diren. Euskalo. Goi jure zeizarandia? Zer? Zein da zure maite duta? Begira, nik larun batean ezkontza bat izan nuen. Aurtengo 3. Osotara momentuz 6 dauzkat. Nere inguruko esan nahi diet, pentsatuta balin badaukazute ezkontza bat egitea, eta nik gonbidatzea hemendik 2026 bukatzen den arte. Mesedez, ez? Kupa bukatu zait. Bai, agortuta dago. 2027an ezkondu zaitezte, 2027tik aurrera. 2026an ezin ditut ezkontza gehiago. Hori soineko politatzen eraman. Soineko politan. Bai. Instagramen ikusi dut eta oso polita zen. Jarri nuen Instagramen argazki bat. Oso udakoa. Oso uda giroa egiten zuen. Bai, alaxe da. Ezkontza izan nuen eta non eta lekeitio. Eta lekeitio badaleku bat niri asko gustatzen zaidana eta lekoa izan zen ederra, oso ederra. Antxe, itxasargirako bidean, hango belaze batean, eta benetan ederra izan zen, eta asteburu guztia aprobetxatu dut, eta gauzat esango dizuet, deskonektatzea lortu dut. Eta hori, ez da askotan gertatzen, baina kontuan izan da, lekeition zela ezkontza, eta lekitxarrek barkatuko naute, baina lekitio dago urruti leku guztitatik. Aprobetxatuta hori, ostiraletik joan nintzen, eta igandera arte geratu nintzen. Gero ez nuen ebesteko parranda egin, baina ni ostiraletik igandera erroldatu nintzen lekeition. Eta antxe hon nintzen, eta deskubritu dut nire izozki gustukoena. Ara. Zein da? Zaporea.
zaporea da bollo de mantequilla. Eta izozki bat egin dute. Gurinopil helatua. Bai, badakizue gurinopila, bueno, Bilbon oso ezaguna dela adibidez, han badaudela. Denok aukidu bizitzan momentu bat gurinopilarekin gozaldu izan duguna, ez? Nik uste badela zerbait, zure bizitzara iritsi eta gero nola joan egiten dena, ez? Nik izan dut bizitzan momentu, gurinopil momentua. Eta, bueno, antxe oso ezaguna dela eta, gainera, irakurri ditut guain hilarak eta dena sortu direla pixka bat, gertatzen ari dira gurinopilarekin Donostiko gaztatartarekin bezala. Baina, bantxe legeitioko izozkidan da batean, gurinopin zaporezko izozkia gastatu nuen, eta bizitza aldatu zait. Horixe. Zeona. Nere maite duta atzo emakume hau sonorizatzeko plazerra izan nuela, akanta lang, esan nuke momentuko soul eta batez ere soul giroko, blues, funk, soul giroko artista haundia, New Orleansen jaioa, Europatik behin baino gehiagotan biran ibili izan dena, eta atzo Tolosan blues jaialdiaren baitan aritu zena, 6 musikari puxkarekin, eta eurak sonorizatzeko ardura egokitu zitzaidan, eta ikarrezko gozatua hartu nuen, bada batzutan ez, taldeak gero eta hobe izan lanak errezago izaten dira soinu mailean, eta atzo soinu frogan hasi aurretik ja eurak entzuten ari nintzen amplifikagailu eta bateriak eta ateratzen zuten soinua bera, eta esaten nuen, hau gozagarri izango da, eta egia esan kriston gozatu hartu genuen, jendeak ere bai. Pena euriak, Tolosan Bluesen 2026ko edizio honen azken txampa hori zertxo baiti zorratu zuela, eta azken bizpairu kantuetan ja benetazko euria ari zuela. Ordura arte gu bagen biltzan horre jendeak kanpotik eta tortzen da Tolosan Bluesera, eta hau, xirimiri pasatxo edo ez, baina ja momentu batean euri jasa hasi zuen, eta azken kantu egin zuten, eta gozatu ederra hartu nuen. Eta gero, soinu ekipoa jasotzea egokitu zen, euri jasa bete-betean, mela eginda bukatu genuen. Talde batetik, badu, ez dakit, udagiro honetan ekaitza azpian edo euri jasa baten azpian bustitzearen plazerra ere, puntu bateraino bazegoen, beste puntu batean, pixka bat, nazka eginda bukatu genuen, ura barruraino sartu zelako, baina tira, geratuko gara, lehenengo zatiarekin eta akantan lang artistaren musika horrekin. He said, she said, bere kantuetako bat. Eta aldarrikapen txiki bat horrelako artista puskak zuen inguruan dituzuenean aprobetxatu eureak ikusteko, ze uste dut akantalan Euskal Herrian ikustea, pixkat kostako zaigula, Parisen, Londresen urrengo kontzertuak izango ditu, eta, bertan bazabiltzatea, akaso harrapatu ahal izango duzue. Goizeko 10:35 minutu eta guk aurrera egingo dugu, Noa, Eneko eta Xabi, gero arte batzuei eta bihar arte beste batzuei. Agur. Guaz aurrera antzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Duela 4 egun, 2 lurrikara gogorrek Venezuela kolpatu zuten. Eta orduek aurrera egina hala, desagertuak bizirek aurkitzeko itxaropena gutxitzen doa. Gaur gorkoz ofizialki 1.450 dira hildakoak eta 3.150 zaurituak. Bi lan dituzte orain, erreskate lanak batetik eta azpiegituren berreskuratketa bestetik. Venezuelako gobernuak iragarri du batzorde berezi bat osatuko duela eraikinen egoera egiaztatu eta herritarrek ahalik eta azkarren beraien etxeetara itzul daitezen. Horrez gain, behin-behineko kanpalekuak eraikiko dituzte etxerik gabe geratu direnentzat. Eta berehala hasiko dira etxebizitza berriak eraikitzeko lanak. Delcy Rodriguez presidentaren arabera, argindar azpiegituraren 175 eta ur hornidura katearen 178 berreskuratu dituzte. Elkar lotu gintuen. Imaginatzea ere koste egiten zaigun egoera horretan ezinbestekoa da antolakuntza. Behin-behineko erietxetarako laguntza bidaltzeko, ur eta janaritonak batu eta banatzeko, edota besterik gabe desagertutakoen familia eta lagunei babesa emateko. Eta horretaz, asko daki Save the Children erakundeak. Horregatik, gaur gurean dugu Pilar Calzada bertako presidentea. Egunon, Pilar? Keixo, egunon. Tira, ipatu ditut nik datu batzuk, baino jakin nahiko nuke zuen partetik, zuen ikuspuntuaz, Nazio Batuen erakundeak adibidez aipatu du ez, kopuruak asko saltuagok izango direla eta pentsatzen duguna baino gogorragoa eta larriagoa dela egoera. Zoritxarrez, uste dugu alaxe izango dela, zuzenean ikusi izan dugunarengatik, bertan jasotzen ari garen informazio guztia hartatzen ari garen, umesaldoa ikusi da, eta bereiziki, momentu honetan, egin kontu desagertuak 50.000-tik gora direla, aitortu dutela erakundeek, eta beraz, uste izatekoa da, zoritxarrez, zenbaki ikeragarri hori, orain arte ezagutu duguna, ez dela izango azkena eta askozaz ere altuagoa izango dela. Pertsonen galerari dagokionez, gero hortik aurrera bertan gertatu den triskantza erabatekoa dela esaten digute gure lankideek, eta azpiegiturak berreskuratzean askotan identifikatzen dugu normaltasunari aurre egiteko lehendabiziko modua bezala hori hala izango da, baino momentu honetan epe laburrari begiratuta gabezia ikeragarria da. Oso zaila izango da eskualdea berreskuratzea, baino momentun dauden gabeziak oso handiak dira, ur eta elektrizitate hornidura berreskuratzen ari bada ere, ze kondiziotan berreskuratzen ari den eta nahikoa ote den ikusten ari gara ez dela horrela. Eta azpiegitura eta pertsonen galera landa nazioarteko laguntza iristeko zailtasunak ere bai, honek emergentzia kasuetan beti gertatzen da, eta zailtasun horiek ere hor ikusten ari gara, behar baino askozaz ere motelago iristen ari delako bai. Horrekin lotuta galdetu nahi nizun, Pilar, ea horrelako larrialdi baten aurrean, horrelako ezusteko egoera baten aurrean, nola antolatzen zareten zuek? Zer izaten den lehenengo gauza, nolakoek izaten diren lehen minutu, lehen ordu hoiek, lehen esaten genuen bezala antolatzea oso garrantzitsua da? Bai, eta esango nuke eta aprobetxatuko dute, sola salditxo hau, antolaketa profesionalaren garrantzia azpimarratzeko. Oso zaila da eman nahi dudan mezua, barkatuko iazue espadut guztiz asmatzen, baina uste dut oso garrantzitsua dela. Bihotzetik ateratzen zaigu lagundona izate hori. Bihotzetik ateratzen dena agian ez da momentuan gisa honetako emergentzia baten garrantzitsuena. Antolatua izan behar du laguntza, eta profesionalki antolatua izan behar du askotan ikusten dugulako, bi plano desberdin horiek nahasten direnean, zaurian piku
egiten duela, hau da, laguntza hori ez da behar bezala iristen, laguntza hori ez da unibertsala, laguntza hori ez da banatzen, ez da antolatzen lehentasun irizpideen arabera, eta irizpide horiek oso argiak dira, babesgabeenak hartatu behar dira lehendabizi, segurtatu behar dira azpiegiturak epe ertaineko mina ere eta galerak ere arintzeko, printzipio argi batzuk daude, eta horiek modu planifikatu batez ezarri egin behar dira. Bertan dihardugun eta emergentzia lanetan esperientzia daukagun erakundeok badakigu nola egiten den, eta koordinazioa ezinbestekoa da, jakin behar da zein den bakoitza jokatu behar duen papera denok ezin dugulako dandana eta modu berberaz egin. Ikusten ari gara, irudi batzuk ere ikusten ari gara, nun erreskatistek zailtasunik eragarriak izan dituzte iristeko, pertsonak lurrazpian dauden tokietara bestelako laguntza sistemak tartean sartu direlako. Oso garrantzitsua da, laguntzen dakienari laguntzen ustea. Badakit mezua zaila dela, eta ez dijoa inondik ere norberaren elkartasun gose horren kontra. Modurik eraginkorrenez erantzun ahal izatea, ezinbestekoa da. Eta kasu honetan, munta honetako tragedia baten aurrean, lehentasunez, baino baita ere oso bizkor. Gure kasuan behintzat, erakunde desberdinak modu desberdinez antolatzen dira, baino gure kasuan behintzat beti prest dugu larrialdiei egoera baten erantzuteko mekanismoak. Nola da hori posible? Batetik, badugulako emergentzietarako funts handi bat, zeinaren bitartez berehala erantzuteko gaitasunak eskura ditugun. Ez dugu inoren menpekotasunik, ez da inoren dirua edo baliabideak iritsi behar guk gure kasa erantzun izateko. Eta gero ikusiko dugu ondorengoak nola hornitzen diren fondo horiek, bertan iraun ahal izateko, gobernuz kanpoko erakundea garelako, nazioarteko deialdiak egiten dira laguntza eta bitarteko horiek pool edo komun batean jarri eta denok erantzun ahal izateko. Horrela funtzionatzen dugu eta gure kasuan gainera iristen garen momentuan oso garbi daukagu zein diren gure lehentasunak. Batetik, lurralde horretan gure talderik baldin badago beraiek lidergoa hartzen dute, operazioaren lidergoa eta nazioarteko baliabideak horri gehitzen zaizkio, eta guk beti komunitatekin beraiekin lan egiten dugu, sarean egiten dugu lan. Venezuelan kasuan, Venezuelan bertan egitura egonkorra dugu 2018 urtea azkerostik, krisi humanitario handiak gertatu direlako lehendik ere, eta gure taldeak lan egiten du komunitatean, bertako talde bat den neurrian, orduan, zentzu horretan errezago eta azkarrago iristeko aukera ere badaukagu, eta egitura horri orain nazioarteko talde maila internazionalean lan egiten duten espezialisten taldea gehitu zaizkio. Aipatu duzu Pilar mezu zaila zela, baina uste dut guztiz zehatza eta esan beharrekoa zela, eta guri edabideo ere badagokigula mezu horren bozgorailu lana egitea, ze noski aipatzen zenuen bezala elkartasun goseak eta laguntzeko nahi horrek batzuetan gainditu egiten gaitu. Ikusi genuen Valentziako goidiaren kasuan ere horrela gertatu zela, eta lehenengo minututik laguntza antolatzen saiatu eta batetik eta bestetik, eta gero azkenean hori bideratzeko ze lan egon ziren eta zenbat baliabide xautu ziren, eta beharrezkoak ziren beste ze baliabide ez ziren iritsi, ez da, beraz, uste dut mezu zaila ez, mezu beharrezkoa zela, eta oraindik ere ikasi behar duguna. Neurri handi batean jende askorentzat kontraintuitiboa da, ez da? Zerbait gertatu denean, ikusten duzunean jendeak alegorrian gelditu dela, ikusten dituzunean pertsonak umiak, oinutsik, berehala ateratzen zaizuna da, nik hemen daukadana bidaliko dut, egin kontu, ze eratako logistika operazioa behar den, ni nagoen tokitik, mantak janaria edo oinetakoak eramateko. Atera egiten zaigu, eta hori ezin da inolaz ere galdu, baino lagundu nahi duena jakin behar du laguntzeko oso modu eraginkorrak daudela, eta bere alakoan bururatzen zaizkigunak agian
ez direla horren eraginkor. Guk beti dei egiten dugu, bi arrazoi desberdinerengatik, eta hau ere kontraintuitiboa dela badakit, baina esan egingo dut. Momentu honetan Venezuelan behar dana da, bertan lanean ari diren pertsonak behar dituzten baliabidez hornitzea. Eta hori, kasu ia guztietan, diru baliabideak dira. Ze Venezuelan bertan badaude mantak. Venezuelan bertan badago janaria. Venezuelan bertan badago, makineria, ez da? Eta ez dagoen kasuetan, erakundeak eta bertan profesionalki lan egiten ari diren taldeek eskuratzeko modua badute. Falta dena da, hori guztia egin alizateko berehalako baliabideak. Eta horiek kasu gehienetan dirua da. Badakit, kosta egiten zaigula hori ulertzea, baina, gure buruari ere galdetu behar diogu zer nahiko genukeen gurean horrelako zerbait gertatuko balitz. Nahiko ote genukeen, Venezuelako ez dakizen moturretik, ona mantak bidaltzea, ondoko herrietan mantak sobera daudela jakinda. Ez beste gauzatzu behar ditugu. Deseroso baino gehiago esango nuke ez dela berehalako mezu bat, ez dela berehala burura etortzen zaigun soluzioa, baina oso garrantzitsua da hortan ere ikastea, eta zalantzari gabe oso beharrezkoa edabideok hortan egin dezakezuen lana. Probestuko dugu esateko gure entzulei, egongo da norbait pentsatzen epidena, begira, egingo dut nik doaintza bat. Badakitzuen webgunean, Save the Childrenen webgunean azalean bertan aukera dagoela, webgune bidez egin daiteke, ez dakit bide gehiago badituzuen. Bai, telefonoz egin daiteke, transferentzia zuzena egin daiteke, eta bertan aurkituko ditu jendeak kontuak, eta baita ere, bizun bitartez ere egin behar da, ONG kodea erabilita, batiru bi, eta kontzeptua Venezuelako lurrikara. Momentu honetan deialdi orokor bat egiten ari gara, entzuten ari denarentzat, eta utziazue kontatzen zertarako diren diru laguntza horiek. Uste dut garrantzitsua dela ere ulertzea dena behar den momentu baten, badirela pertsona edo kolektibo batzuk huendik gehiago behar dutenak, eta gure kasuan dakizuen bezala guk emergentziatan ere beti aurrak hartatzen ditugu. Pentsa lezake jendeak aurrak eta danak, ez? Hala da, baina aurrak dira horrelako emergentzia egoeratan bereiziki zaurgarriak direnak, babesgabe gelditzen direlako, eta babes hori berez garatzeko modurik gabe gelditzen direlako. Zer ikusten ari gara Venezuelan, lehenago beste 11 emergentziatan ikusi duguna. Lehen da bizi, aurrasko, oraindik zenbakia ez dago itxita eta zoritxarrez nekez itxi ahal izango dugu, baina aurrasko etxerik gabe gelditu dira, babesik gabe gelditu dira eta familiatik bananduta gelditu dira, kale gorrian ulertzeko. Kale gorrian gelditzen den ume bat, erabat babes gabe gelditzen da, eta zaurgarritasun maila ikeragarri handitzen da. Bere egoera fisikoa, por supuesto egoera mentala, baina baita ere bestelako abuso edo esplotaziorako bidea irekitzen da. Koste egiten zaigu, horrelako egoera baten olakoa gertatzen direla. Siniste hutsa, baina gure eskarmentuak esaten digu, era honetako gertaeratan bereiziki zaindu behar dela eta babestu egin behar dela, kaosaren erdian zer nahi gertatzea ez delako hipotesi bat, gertatu egiten da. Beraz, gure lehen da biziko zerregina da, aldi baterako babes edo aterpea segurtatzea. Osasunaren ikuspegi integrala, eta espazio seguruak edo deitzen ditugun hoiek sortzea. Hau da, erreferentzia puntua bihurtzea, noraezean, kale gorrian dagoen aur horiek leku seguru batera eramateko. Ez soilik bere kasa, inguruko komunitateek ere jakin dezaten, espezialistek hartatuak han egongo direla aurrak. Hori ezinbestekoa da, oso garrantzitsua da, osasun arreta aipatu dudana, elikadura. Babesa,
zentzu integralean, eta baita ere laguntza psikosoziala oso erraz sartzen gara zurrunbiloan egin, eta hor ume hoiek xok eta trauma egoeran daudela kontuan hartu behar dugu. Baliabide oso espezializatuak behar dira, haurren babesa ziurtatzeko, haurren osasun integrala aintzat hartzen dela ziurtatzeko, eta beste erakunde humanitarioekin batera behar izanen azterketa azkarra egiteko. Lehen esaten nuenarengatik, berehalako intuizioa izan daitekela denetarik behar da, eta agian ez da denetarik behar, edo lehentasunak oso garbi markatu egin behar dira. Eta aurren eskubideen ikuspuntuarekin egitea da gure lana. Uste dut, gako asko aipatu dituzula eta bihotza ere uzkurtzen zaigula, ez? Bereziki aurrengan pentsatzen dugunean, zuk aipatu duzun bezala, horrelako egoeratan edo zein larrialdi humanitarioetan zaurgarrienak aurrak direlako, baina eman ditugu gako batzuk laguntzarako, azpimarratu nahi dugu, Blen Pilarrek helarazi digun mezua, antolakuntza profesionala behar dela, eta momentu honetan behar duguna dela, baliabide ekonomikoak bideratzea, laguntza profesional hori eman alizateko, eta horretarako aipatu dugu. Hauntxe duzu, Save the Childrenen kasua, baino badakigu, eta aipatu duzun bezala, elkarte gehiago ere badaudela. Euskadiko garapenerako gobernuzkanpoko erakunden koordinakundeak ere, helarazi digu nolabaiteko zerrenda bat, ze 11 bat euskal erakunde edo ordezkaritza badaude bertan, eta entzulei ere, abisatu nahi diogu. Aukeran dituzuela, baina laguntzeko. Bi mezu labur ematen usten behiazu, eskartuko nizuek ez, uste dut garrantzitsua dela, hasieran ere esaten nuelako, gure mezu batzuk agian ez direla berehala ulertzeko modukoak, kontraintuitiboak ere badirelako. Baina beste bi gauzatxo bintzat azpimarratu nahi nituzke. Gure kasuan bintzat eta konstientea naiz, badakit eta gainera uste dut ziurtatu dezakegula euskal erakunde askok berdin jokatzen dutela, guk bertako gizarteko eragilekin lan egiten dugu. Eta triskantza honen erdian bertakoek egiten duten lana azpimarratu egin behar dugu eta babestu egin behar dugu. Batzuetan, gure lana da besteen lan hori sendotzen laguntzea, baliabideak ematea horretarako, hau da. Gu ezkoaz parakaidistak modura, gure kasuan bintzat gu bertako erakunde bat gara, eta bertako erakundeekin egiten dugu lan. Eta ez bakarrik laguntza beraientzako eskatu, baita ere egiten ari diren lan horretan, beren esfortzua, jende aurrean rekonozitu, izugarrizko lan egiten ari dira, inoizko kondiziorik zailenetan. Hori lehendabiziko mezua, mezu bat bidaltzea beraiei, eta bigarrena, nazioarteko lankidetzaren beharra. Azken bolada honetan, nazioarteko lankidetzaren desmantelamendu orokor bat ikusten ari gara munduan, eta nahiko oharkabean pasatzen ari zaio jendarteari orokorrean. Bertan ari garen ontzat, nahiko mingarria ere izaten ari da. Kontura gaitezen, ze garrantzitsua den munduan gertatzen denaren aurrean laguntza esku hartze bat izatea, gure erantzukizuna ere badelako. Eta desmantelatzen ari da mundu mailan eta aldi berean beharrak gero eta handiagoak dira. Kasu honetan lurrikara bat izan da, baino mundu osoan ikusten ari garen konflikto eta garapen gabezien aurrean erantzuteko gaitasuna izatea ez da apeta. Uste dut gure baloreak rebisatuta, nazioarteko lankidetzaren alde egin beharko genukela denok, gisa honetako gertakariek gogorarazten digute ze garrantzitsua den berehala erantzuteko moduan egotea,
eta berehala erantzuteko moduan egoteko, gizarteak eunero sustengatu behar du munduko elkartasun sarerik erraldoiena, garapenerako laguntzaren sare hori. Eta hori ere azpimarratu nahi nuke gaur. Eskerrik asko, Pilar, beti da plazer batzu entzutea, eta eskerrik asko, eskaini dizkiguzun minutu hauengatik eta helarazitako mezu garrantzitsu hauengatik. Egingo dugu jarraipena, adi egongo gara zer gertatzen den hurrengo egunetan, aipatu dugun bezala gogorra izango da oso, izan da dagoeneko gertatutakoa, baino hemendik eratorritako guztia ere larria izango da, beraz egingo dugu jarraipena eta guk aldela jarriko dugu gure aletxoa, esan bezala. Eskerrik asko, Pilar Calzada. Mila esker zuei. Entzuleok Venezuelako herria esperantzari kondenatuta ere bada eta erresilientziari kondenatuta. Joropo batekin egingo dugu urrengo tartetxoa hementxe bigarren kafean eta beste gai batzutan murgilduko gara segituan. A todos los europeos, joropo carabobeño, óyeme Bartolomeo. Joropo carabobeño, óyeme Bartolomeo. Bendito sea Dios, señores, me mataron a mi tía. Bendito sea Dios, señores, me mataron a mi tía. Que no robaba de noche, pero robaba de día. Que no robaba de noche, pero robaba de día. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ekainean gaude, LGTBIQ+ kolektiboaren zati hilabete garrantzitsuan. Ekainaren 29 da, harrotasun egunaren biharamuna. Atzo Euskal Herriko herri eta hiri askotan kaleak hartzeko deialdiak egin zituzten, eta baita bete ere. Hiriburuetako zein herri batzuetako kaleetan askatasun oihuak entzun ziren. Ez jaia, ez festa, aldarriak. Gaur egun atzera pausoak ematen ari garela dirudien egoera honetan, beharrezkoa baita oraindik ere borrokan jarraitzea, garrasi egitea, esigentziak mai gaineratzea eta batez ere entzutea. Baina atzoko oihuak badira historiaren oihartzuna ere. Atzoko egunez, ekainaren 28 batean hasi ziren oihuak ez baitira isildu. Gehiengoak jakingo duen bezala, LGTBIQ+ kolektiboaren mugimenduaren mugarri nagusia baita Stonewall eta bertan gertatutako istiluak. Jakin badakigu ere, garai hartara egingo dugu salto gaurkoa kokatzeko. Pixka bat atzera, joango naiz eta kontatuko dizuet, historiatzaile batzuek azaldu dutenez, Bigarren Mundu Gerrak eragindako asaldadura sozialaren ondoren, Amerikaetako estatu batuetako jende askok, gerra aurreko ordena soziala berrezartzeko eta aldaketaren indarrak gelditzeko gogo bizia sentitzen zuela edo hala esaten zuela. Adibidez, Joseph McCarthy senatariak galdeketak antolatu zituen Ameriketako estatu batuetako gobernuan, ejertzitoan eta beste instituzio batzuetan, komunistak bilatu eta kanporatzeko. Hala, komunistak, anarkistak eta antiestatu batuar gisa katalogatutako beste pertsona batzuk segurtasunerako arriskutzat hartu zituzten.
homosexualak 1950ean sartu zituzten zerrenda horretan. Hori horrela zenez 50ko eta 60ko hamarkadetan FBI-ak eta polizia sailek homosexual ezagunen zerrenda egin zuten eta haien establezimendu gogokoenak eta lagunak miatu zituzten. Tokiko eta estatu batuetako gobernuek homosexualak zerbitzatzen zituzten tabernak itxi zituzten eta bezeroak atxilotu eta egunkarietan jendaurrean jarri zituzten. Hiriek kanpainak egiten zituzten auzoak, parkeak, tabernak eta hondartzak geietatik libratzeko. Gei, lesbiana eta transgeneroen milaka pertsona publikoki humilatu zituzten, fisikoki jazarri, kaleratu, espetxeratu edo ospitale psikiatrikoetan sartu zituzten. Askok bizitza bikoitza bizi behar izan zuten, bizitza pribatua ezkutuan mantenduz, bizitza profesionaletatik urrun. Where it began. Hori guztia gertatzen ari zela 1952 urtean, Amerikako psikiatria elkarteak homosexualitatea pertsonalitatearen nahaste soziopatiko gisa katalogatu zuen eta buru nahasten diagnostiko eta estatistika eskuliburuan sartu zuten. 1962ko homosexualitateari buruzko azterketa zehatz batek justifikatzen zuen nahasmendua beste sexuarekiko ezkutuko beldur gisa sortzen zela. Gurasoen eta seme-alaben arteko harreman traumatikoek eraginda. Reaching out, touching me, touching you. Joera antihomosexual orokor honi erantzunez, taldeak sortzen hasi ziren homosexualen kausa defendatzeko eta baita atxilotuak izateko beldurrik gabe geiek eta lesbianek harreman sozialak izateko aukera bilatu ahal izateko. Lehenak eta ezagunenetakoak Mattachine eta Daughters of Bilitis izan ziren. Gainera, gehi komunitate txiki eta urrien ertzetan, genero estereotipoei aurre egiten zieten pertsonak ere bazeuden, transexualak eta travestiak besteak beste. Baina bi talde hauek kontu handiz diseinatutako baieztapena ziren homosexualak pertsona normalak eta errespetagarriak zirela hartzen zuten aintzat eta bertan bera uzten zuten. How can I hurt when holding you? Kontekstu honen baitan, gertakari gehiago ere gertatu ziren, erasoak eta borrokak une oro egiten zituzten, eta denbora luzez ezkutuan ibili zen jende asko. Besteak beste 1959an Los Angelesen matxinada txiki bat eman zen, edota 1976an San Franciscoko Compton's kafetegian iskanbila gertatu ziren, eta poliziak jendea atxilotzeaz gain lokaleko kristalak hautsi zituzten. Garai hartan, New Yorkeriko Greenwich Village eta Harlem auzoak bihurtu ziren auzorik erosoenak esango dugu kolektiboko pertsonak bertan elkartu eta babesteko. Auzo horretan hainbat establezimendutan igarotzen zuten denbora, baina hori bai, geiek eta lesbianek bisitatzen zituzten tabernetako bakar bat ere, etzen gehi jabea zuen establezimendua. Gehienak italiar mafiarenak ziren. Ohiko bezeroak gaizki tratatzen zituzten, alkola urarekin hasten zuten, eta edariengatik gehiegizko prezioak kobratzen zituzten. Establezimendu horiek gainera poliziari lagaiola edo izenekoa ordaindu behar izaten zioten astean behin lokalek irekita jarraitu ahal izateko. Hala ere, eta gainera, polizia maiz erosten zuten sarekadak saiesteko. Bada, hain ezaguna egiten zaigun Stonewall Inn taberna, Christopher Kaleko 51 eta 53 zenbakietan kokatuta zegoen, hiriko beste establezimendu batzuk bezala, Genovez familiarena zen. Bertan elkatzen zen kolektiboko jende asko. Naiz eta tabernaren egoera etzen egokiena, beste gauza batzuen artean, ez zutelako alkoholak saltzeko baimenik, ez lizentziarik eta ez zuten urkorronterik ere ez. Beraz, edalontzi zikinak palangana batean urez garbitzen zituzten berriro erabili ahal izateko. Polizia bertaratzea ere ohikoa zen eta 1969an ekainaren 28 horretan egoera lehertu egin zen.
entzuten ari garen abestiak entzuten ariko ziren ziurrenik taberna horretan garai hartako musika jartzen ari bai gara, eta larun bata zen, goizaldeko ordu bata eta 20. Zibilez jantzitako 4 polizia sartu ziren lehenengo tabernan, ikuskatzeko, moral publikoaren eskuadroia izenekoari seinalea emateko asmotan. Beranduago, patrulla uniformea zeramaten 2 polizia ofizial, Charles Smith eta detektibea zena, eta Seymour Pine, inspektore ordea edo zena, ate nagusitik sartu ziren oihuka. Musika itzali eta argi nagusiak piztu zituzten. 200 pertsona inguru zeuden tabernan gau hartan. Polizia sarekadarik inoiz izan ez zuten bezeroak ere bazeuden eta nahastuta zeuden. Baina batzuk gertatzen ari zena ezagututa komunetako ate eta leihoetara joan ziren korrika. Poliziak ateak blokeatu zituen eta nahasmena areagotu egin zen. Sarekada ordea etzen espero bezala gertatu. Ohiko prozedura zen bezeroak ilaran jartzea, haien identifikazioa berrikustea, eta polizia emakumeek emakumez jantzita zeuden bezeroak komunera eramatea, haien sexua egiaztatzeko eta emakumez jantzita zegoen edozein gizon atxilotzeko. Emakume arropekin zijoaztenak ez zuten ofizialekin joan nahi izan gau hartan. Gainerako gizonak identifikazioari uko egiten hasi ziren. Agenteek bertaratutako guztiak polizia etxera eramatera erabaki zuten. You know, every now and then. Tabernaren kanpoan zaintzeuden atxilotutakoak autoetan sartzeko, baina auto gutxi zirela konturatu ziren eta espero baino gehiago itxaron behar izan zuten urrengo patruiak iritsi arte. Bitartean, 150 eta 200 pertsona gehiago elkartu ziren kalean egoera guzti hori ikustera. Batzuk tabernatik ateratakoak ziren, eta atxilotuak ez zeudenak ziren asko, beste batzuk kalean zebiltzan. Pixkanaka jendetza elkartu zen poliziaren autoen inguruan. Agente batek momentu harretan urduritasunez transexual bati bultza egin zion, eta honek erantzun egin zion agenteari buruan kolpe bat emanez bere poltsarekin. Behatzaileak txistuka hasi ziren bitartean, jendeak txanponak eta garagardo botilak botatzen hasi ziren autora. Eta polizia erantzuten saiatu bazen ere, urtetan gordeta izandakoa gau hartan lertu zen. Stonewall Inneko gertaerak izan ziren garrantzitsuak LGTB komunitatearentzat eta horregatik ospatzen da harrotasun egun honetan. Mugimendu ezberdinak izan ziren garai hartan eta baina istilu hauek ere borroka bati bidea eman zioten. Gaur egun aurrera jarraitzen duen borroka da. Hala ere, orain ia dena konpondurik dugula uste dugun honetan, LGTBIQ+ kolektiboak ez duela ezer hobetzeko LGTBIQ+ kolektiboak ez duela ezer hobetzeko espero dugun honetan entzun ondorengoak. Ziritzako zentro batek homosexualitatea sendatzeko terapiak eskaintzen dituela salatu dute. Sumin transek gogorazi du legez kanpokoa dela hormonak hartzen hasteko psikiatraren aurretik igaro behar izatea. Akusatuek marikoi zikina oihu artean jipoitu zutela berretsi du Ekain Perrinok. Gutxienez 30 gertakari LGTBI-fobo izan ziren ia Zaraban azken 6 urteetako gehien. 4 gizon epaitzen ari dira Iruñeko parke batean eraso homofobo bat egiteagatik. Tolosan eraso homofobo bortitz bat gertatu dela salatu du udalak. Arrigorriagako udalak salatu du zinegotzietako bati eraso transfobo bat egin diotela. Urtarrietik gaurko egunera arteko albiste batzuen titularrak dira horiek, Euskal Herrikoak bakarrik. Mundukoak gehitzen hasiz gero zerrendagian amaigabea litzatekelako. Eta mundukoak begiratzen hasiz gero, agian topatuko genuke horien artean, Amerikeko estatu batuetatik jende asko ihes egiten ari dela, haien identitatea eta bizitzak arriskuan daudelako. Iesean ari diren asko transpertsonak dira, eta beraz, horren inguruan galdetu nahi izan diot Joan Mari Arroyo Alkoni. Bera transpertsona bada, eta bada denbora bat sareetan bere saren bidez, LGTBIQ+ kolektiboaren eta batik bat transpertsonen inguruko edukiak egiten hasi zela. Euskara ikasten ari da eta haren esperientziaren inguruan ere galdetu nahi izan diot sareen inguruan. Saretan kolektiboari buruz hitz egiten hasi nintzen nire esperientzak partekatu nahi dituelako. Askotan informazio falta eta estereotipo asko daude pertsona transen inguruan, eta nire ikuspegia erakutsi nahi nuen.
gainera beste pertsona batzuei lagungarria izan daikela uste dut, baina batez ere beren identitatea ulertzen ari direnei. Nire esperientzaz, jendeak zaretan eraso asko egiten ditu, batzuetan bai. Sare sozialetan oraindik ere iruzkin iraingarriak edo gorroto bezuak aurki daitezke. Hala ere, babes mezu asko ere jasotzen ditut. Nire ustez garrantzitsua da eraso horiek normalizatu ez, eta sareak espazio seguragoak bihurtzen saiatzea. Aipatu duen bezala haren sareetan hitz egiten du gai hauez eta ikusgarritasunak eta aldarrikapenak beharrezkotzat ditu, batik bat erasoak jasaten dituen kolektibo bat dela kontuan hartuta. Aipatu bezala Ameriketako Estatu Batuen egoeraren inguruan ere galde egin nion, azaldu zidan ezagutzen duela, handik ies etorritako pertsona bat. Estatu Batuetako pertsona batan zen egoera kezkaz ikusten dut. Azken urteotan Estatu Batuetako pertsona transek eskubideak mugatzeko neurriak hartu dira, eta horrek ziurgabetasuna eta beldurra sortu ditu pertsona askoren artean. Horregatik batzuek beste herrialde batzuetara joatea erabakitzen dute, seguruago sentitzeko eta beren bizitza lasaiagoa egin ahal izateko. Nik neuk ezagutzen dut Estatu Batuetatik etorretako pertsona trans bat. Bere anonimotasuna errespetatuz, baina horrek erakusten du ingurune seguru eta inklusiboek duten garrantzia. Eta nire ustez oso garrantzitsua da pertsona guztiek transak izan edo ez, beren identitatea askatasunez bizi ahal izatea. Euskal Herrian oraindik ere badira erronkak eta hobetu beharreko gauzak, baina oro har komunitate sendoak, elkarteak eta laguntza sareak daude. Horrek pertsona askori segurtasuna eta babesa ematen die. Horregatik uste dut elkartasuna eta ikuskartasuna funtsezkoak direla. Elkarteak eta laguntza sareak aipatu ditu Joan Marik. Eta duela gutxi, Gipuzkoako kidea den Peñaturi Etxeberria ere izan zen bigarren kafean. Eta ari ere gaur egungo egoeraren inguruan galdetzerakoan, azpimarratu du oraindik ekainaren 28ko aldarrikapen eguna hau erabat beharrezkoa dela. Ekaineko 28 beharrezkoa izaten jarraitzen du sinestarazi digutelako jada lortu alditzak egun eskubide guztiak. Ezta esan digute ze eskubide diren LGBTQ+ eskubideak eta ja konfrontatu beharra dugula lortutako horiekin. Adibidez, ezkontzaren legea. Ezta ja pasadira 20 urte lege horretatik eta hala ere oraindik ere jarraitzen du izaten adibidez, lortu dugun garaipenik gorena, ezta? Eta ez dugu ahaztu behar, eta uste dut garrantzitsua dela egun hau erabiltzea, gogorarazteko LGBTQ+ eskubideak ere badirela etxe bizitza eskubidea, bai? Lan duinerako eskubidea, sexu langileen lan duinerako eskubidea, eta baita immigrazio politiken beste politika berri batzuk ez. Gu ez erabiltzea politika arrazistak defendatzeko edota justifikatzeko esanez gu babesten ari dela, guk ez dugu poliziaren babesik behar, gu bata bestearen babesaren beharra dugu. Edota genozidioak baita ere ez zuritzeko eta justifikatzeko nola erabiltzen gaituzte, uste dut garrantzitsua dela gaurko eguna edo ekaineko 28 erabiltzea hau hausnartzeko, nola oso presente dugu Palestina, baina hala baita ere izan ditzakegu Kongo, Sudan edota Iran, nola gu erabiltzen gaituzte esateko, ikusten duzu nola tratatzen dituzte LGBTQ+ pertsonak herrialde hauetan, ez alduzu salbatuak izan nahi, ez guk ez dugu salbapenik beharrez, guk gure artean salbatuko dugu elkar, eta badakizu nola ez den inor salbatuko, bata bestea akatuz, eta genozidio bat ezin da inoiz ere, gure salbapenerako eginez, ezin gaituzte gu erabili. Peñaturi Etxeberrik ondo aipatu duen bezala genozidio asko erabili izan ohi dira LGTBQ+ kolektiboak barkatu erabili izan dira genozidioak babesteko, baina Euskal Herrian zentratu ere nahi izan duenez, Euskal Udalekuen borroka ere kontuan hartu beharrekoa dela, aitortu du. Ekainako 28 honetan ere oso presente eduki behar dugu Bermedoko Udalekuen auzia. Ze borroka LGBTQ+ ere bada euskararen aldeko borroka, eta ikusi dugu
Ze oso argi dugu fasismoaren nola buruan daukagun irudi global hori askotan oso argi daukagu, ez? Fasista bat norden eta abar. Baina haien aliatuek ere sekulako boterea dute, adibidez zenolako tratamendua eman zaion Bernedoko udalekoen auziari bai edabideetan, bai kalean, baita beste hainbat alorretan ere, horrek erakusten dugu fasismoak aliatu asko dituela, eta kontra egiten diotela haien diskurtso eta narratiba transfoboarekin, aurka egiten diotela ez bakarrik pertsona LGBTQ+ei, baizik eta baita ere euskerari egiten diotela eraso. Eta horrek ere sentiarazi behar gaitu, gure borroka, gure identitateetik haratago badijoala ere, ez? Eta kasu honetan gutxi hiri etorriko zaie burura euskera ere sartzen dela gure borrokan, eta noski sartzen dela, eta euskeraren alde ere borroka egin behar dugula. Ekainaren 28ko eguna aipaturik, Joan Marika aipatu zidan alduen ero Donostiako Harrotasun eguneko manifestazioan parte hartzen duela. Bertan eroso sentiarazteaz gain, borroka egiten ari dela sentitzen duela. Beinatek ere antzerako iritzi bat izan du eta atzoko manifestazioa berezi sentitu zuela kontatu digu. Honetan, Donostian egon naiz eta Gam Gipuzkoarekin batera manifestazioan hartu dut parte. Sekulako esperientzia izan da bat, ez ere sentitzen dudalako sarri gaur egun manifestazioetan jada jendeak ez duela oiurik egiten, ez? Ez direla leloak botatzen, eta sentitu dut honetan, ez dakit den nik inoizaino zenago egin dudalako oiu, baina sentitu dut oso jendea animatu dela eta energia asko dagoela eta gogo asko borrokarako. Eta nik uste gure aldarrikapen nagusia dela fasismoaren aurkan borroka transfeminista. Beraz, atzoko eguna hiri eta herri ezberdinetan, oihu eta aldarri artean igarotutakoa izan zen. Hala ere, ekaina amaitzear da, eta milaka enpresak haien logoetatik kolektiboaren banderaren koloreak kenduko dituzte. Ehundaka balkoietan jarrita dauden banderak urte osoan utzi beharrean, uztailaren batean desagertuko dira. Horrelako egoera kontuan hartuta, hemendik aurrera dauden beharren inguruan ere galdetu nahi izan nuen. Kolektiboko jendeak nola ikusten dituen edo zer behar ikusten dituen. Zurine Uruela Madrilen bizi den gasteiztarra da. Bertako manifestazioa joan zen atzo, eta ez karrozak ikustera, aldarrikatzera noski. Eta ari galdetu nahi izan nion, ea zer hutxune ikusten dituen kolektiboaren inguruan. Batez ere ikusten dudana da, adibidez, intersexualak, oraindik pertsona asko ez dakitela zer den. Osea, esaten duzunean pertsona bat intersexuala dela, oraindik esaten dute, baina hori zer da. Agian lesbiana, gay, trans edo bisexualak ja irudi kolektiboan bai daude. Eta esango nuke ia gure gizartean guztiek ezagutzen dutela eta badakitela zer den, baina adibidez intersex pertsonak oraindik ez dira bat ere ikusgai, eta ni uste dut garrantzitsua dela batez ere hori existitzen direla jendeak jakiteko. Hausnarketan garrantzitsua egin zuen Zurine Uruelak, eta galdera berdina egin nahi izan nion Beñat Uribe-Etxebarriari. Eta saretzearen beharraz eta egiten dituzten borrokez hitz egin digu, tartetxo luze batean. Kolektiboak, nik uste bentsa bertan, beste hainbat erronken artean bi badituela, ez? Alde batetik bat saretzearen erronka, sinestarazi digutelako LGBTQ+ nortasunen identitateen borroka oso individualista dela, oso norbanakoarena, ez? Ni nor naizen, niri zer gertatzen zaidan, ez? Eta bilaketa horretan, da gure barnean, eta bakarade horretan galtzea, ez da? Eta bapatean, saretzen hasita konturatzen zara, zurira egiten dizuten hainbat eragile, kezka, egoera, baita ere beste hainbatek sufritzen dutela, eta ez dela kasu honetan etiketa bat jarrita konponduko, ez? Eta hori saretzak ahalbidetzen dizu, kendu egiten dizu pisu handi bat, zure buruari jartzen dizun karga horren pisua kentzen dizu, beste batzuen aman komunitatean, beste batzuen eskuetan ere karga hori uzten duzunean, jada ez da zurea eta ez dizuen beste pisatzen. Saretzea, aliantzak sortu behar dira, saretu egin behar da beste borrokekin, borroka feministarekin, borroka antiarrazistarekin, sexu langileen borroka, sare hauek osatu behar dira
ze ez dago etorkizun feministarik, ez dago etorkizun LGBTQ plusik beste borrokak barnean hartzen ez dituena. Eta horren arira dago, beste bigarren pauso hori nik uste baita lortu behar dugula kaleko jendeari mezu hori helaraztea, ez? Esatea, gu adibidez, egamen egonda, nahiz eta LGBTQ plus sexu askapenerako mugimendua izan da ere, nik uste kaleko jendeak uste duela, hoxe, egoten gala bakarrik hizketan, adibidez, sexualitatearen inguruan, edota, ez dakit. Eta ez, baita hitz egiten dugu eta biltzen gara, kale egoeran bizin diren jendeen alde egiteko, elkartzen gara politika arrazisten aurka egiteko, ez? Eta uste dut falta zaigula eraraztea hori jendeari esatea, LGBTQ plus eskubideak ez dira bakarrik ezkontza eskubidea, baizik eta ari garela borrokan, orokorrean beste guzti eragingo dikun etorkizun bat sortzeko eta irudikatzeko. Ze LGBTQ plus eskubideak ez dira bakarrik LGBTQ plus pertsonei eragiten dizkieten eskubideak, baizik eta ari garela borrokan guztientzat, ez? Eta hori ez gara bakarrik gure nortasunean azpimarratzen eta bertan geratzen, baizik eta gure ingurura begiratzen dugula, eta besteen eskubideak ere bermatzen saiatzen garela eta horien alde egiten. Eta uste dut, hori argi utzi behar dugula, baita jendea borrokara animatzeko, ez? Jada ez gabiltzala borroka individualetan, ez gabiltzala bakarrik gurera, ez? Eta uste dut oso eratua dagoela ideia hori, ez? Ez feministak bakarrik emakumeen alde, LGBTQ plus borroka bakarrik LGBTQ plus pertsonen alde, politika antiarrazista, mugimendu antiarrazista bakarrik pertsona razializatuen alde, ez. Ez dira borroka, banakako borroka, banatuak, baizik eta denok ari garela etorkizun berberaren alde egiten. Eta horresegatik saretu behar garela eta irudi hori transmititu behar dugula, ez? Denok ari garela borrokan guztion etorkizun hobe baten alde. Iritzi eta ahots ezberdinak entzun ahal izan ditugu eta beste asko eta asko oraindik isilpean daude. Horrez gain ere hausnarketa txiki batekin utzi nahiko nuke edo jendeak pentsa dezala pixka bat, prentsa edo kazetari askok eta komertzio eta enpresa askok ekainean bakarrik pentsatzen dute LGTBIQ plus kolektiboaren inguruan. Eta nire inguruko ezagun askok aipatu izan didate, atzoko eguna gerturatzen den bakoitzen toki guztietatik jasotzen dituztela deiak, baina ekaina amaitzen denean haietaz hazten direla. Jesus begira montatu zen eszena, aritxua darekin bihurtu. Juno Romateti Barguren eskerrik asko, erreportaje sakon eta sendo honengatik eta baita noski, erreportaje honetan parte hartu eta euren ahotsak helarazi dizkigutenei. Urgoiena, Urbarrena, Maruxak proiektua, Aier, Talbina, Stardust, Labar, Olat Salvador eta Aimarzekin batera, urrengo minutuetan entzuteko kantua entzuleok. Baina gaiak ere honor bildu gaituelako eta udaleku giroan aritu garelako June, azken orduko bat ere karri behar dugu gurera. Bai, ematen duenez epaiak bertan bera utzi du, behin-behinean, Sarrea Euskal Udaleku elkarteak, aisialdi ekintzak antolatzeko debeku hori, beraz, behin-behineko honetan behintzat, pozgarria izan daitekeen albiste bat, jende askorentzat. Albistearen jarraipena ere egingo dugu noski eta eguerdiko 12etan informazio zerbitzuetan eta orduz ordu hemen Naiz Irratian jarraitu izango duzuen noski, honen inguruan eta bestelakoen inguruan gertatzen den guztia. Imagina neskafinak izango bagina, imagina neskafinak izango bagina. Lagunekin egingo zure mamena, diote urtea ez dela izan zarena, ospatuko horren urte hurrena, seguro ez dela izango bakarrena, seguro ez dela izango bakarrena. Ai, dale. Urgoiena, Urbarrena, urak sendatu dudela, Urgoiena, Urbarrena, eta bukatu da pena. Urgoiena, Urbarrena, urak sendatu dudela, Urgoiena, Urbarrena, eta bukatu
yo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Honen bale, entretenitzen gera bihote balde. Frenorik gabe, talatan bera, norabiderik gabeko dela. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan erota bestetan bero. Ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Ta honean da. Entzuleo, goizeko 11:27 minutu izango dira segituan, eta lehen aitortu dizuegun bezala, eta hemen astelena gogor eta arrausidun bizi den honetan, guk bizi salda badagoren giroan aurkeztuko dugu urteko azken kolaborazioa Lander Kornagorekin. Ostiralean oporrak hartuko ditu bigarren kafeak, guk oporrak hartuko ditugula esatea gehiegitxo litzateke, baina tira, gaur udara begira jarriko gara sukaldaritza girotan, Lander Kornago, egunon, dangietorri? Egunon, eskerrik asko. Ondo altzabiltza? Oso ondo, bai, ezkeneko kolaborazioa, aurtengoa, denboraldi honetan. Denboraldi eta hori da. Iraian sukaldaritza giroan jarraituko du entzuleo, ez zaitezte kezkatu, baina... Jarraituko dugu, sukaldaritza ditzaiten. Hori da, baina udararako txak batzuk, omendiotxo batzuk edo proposamen batzuk ekarri dituzu. Bai, udara iritsi da, nahiz eta gaur, ez da antzematzen asko hemen. Ez dago giro udatiarra, baino aizu, lurrak ere eskertuko du. Hori da, bero asko indulako, eta pixka bat ez dago gaizki. Esan bezala udara iritsi da, eta gaur, 3 produktu hautatu ditut, 3 hemengoak, 3 orain bete-betean darenak, eta, pare bat errezeta prestatu ditugu, pixka da, sinpleak, onak, igual, giro onarekin disfrutatzeko, familiekin, kuadriakin, pixka sukaldatzeko, erexiteko, eta udara ondo pasatzeko. Garai polita da sukaldari itzaren zatau. Netzako bena. Hemen dazkau, itxasoa tope dakau, baratza baita tope, produktu osona, produktu freskoak, eta, nez eta, igual jendea udaran ez duen hainbeste sukaldatzen, jendea beste plan batzuk izate ditun, baina, karriteu, 3 produktu ezberdinak ikutuko iteu. Lehenengoa, udarako izarra, egaluzea hemen, nola ez. Ingo deu pixka bat, datu batzu botako iteu produktutaz, eta gero, pare bat errezetatxo ditutaz itzein godeu, pixka nola prestatu. Eta hasteko, egaluzea. Egaluzea deitu ala izateko, 4 kilotatik gorako pieza izan behar du. Kantauri itxason antzuloz harrapatutakoa. Ezkenen juten baldin bagea edozin arrain den data, distrakzioak egon daitezke, da jartzu hor askota jartzu Bonito del Norte egaluzea, batzuk 3 kilo eta piko. Beraz, amuz harrapatutako egaluzea, arraia behar, eta 4 kilotik gora. Trampatxoak egiten dituzte leku batzuetan. Batzutan, pixka trampatxoa ikuste diteu, jakin dezazuen, hoi garrantzitsua dela, 4 kilotatik gorako pieza izan behar eta hola harrapatutako pieza izan behar dula. Azkenen hau ez du gehiago, arrainak ez sufritzeko, hainbeste ez sufritzeko, eta aragi kalitatea, hobeagoa edukitzea, ez azkenen arrastreko pieza horiek, maltratutako animalik izatea, eta azkenen aragitan baita asko notatzea, ez? Esan bezala, supermerkatu askotan, normalen Bonito hitza ikuste dugu, asko baldintza horiek ez dute betetzen. Eta azken ez zaporez, nabaritzea asko, ez? Behin arraindetan sartzezea, eta esatezu, hau, boin dela programa batzuk itzein genuen, ez? Aragitek nola aukeratu, zein, zezin, hemen berdina. Arraindetan sartu zara, eta nola aukeratzet ze arrain eman egiten etxea, ez? Azaldiz diratxua egal gorri horiek baldin badazka freskoa ikusten baldin bada, begitan baita... Eraz, egal gorriak izatea hori seinale hona da. Oso seinale hona da. Hoi eta egin bat baita begia. Begia dizdira ikusten baldin badugu, hoi baita... Freskotasunaren... da. Jende asko usteu, arraia gaizki usaintzeula edo oso astuna daukala,
ba, bueno, hori da kalitate txarraren sinonimoa. Arrain ona eta freskoa baldin bada, ez du usainik iaia. Arraia, ez? Jende asko esatu arrai usaina, ba, bueno, jakin dezazue, ba, kalitatezko, ba, bueno, kalitate txarrezko animali bat dela, edo denbora asko da makilaia han jarrita, ez? Eta baita, garantzitsua da hemen da bai, neurrietaz hitz egitea. Askotan esaten da, ba, bueno, animali txikia danen, ba, oso ona dala, hobegoa dala, hemen justu alderantziz. Egalutzea handigoa baldin bada, zenbat eta handigoa, hobe. Orduan, ba, bueno, ikusten baldin badau pieza handi bat, ola disdiraki da dena, ba, bueno, etxea emateko, ba, kandidatoa izan daiteke. Ados. Eta bi errezetatxo prestatu diteu, lehenengoa, bueno, biak oso simple dira, biak oso ezberdinak, bat giro fresko batekin jateko, eta bueno, bestea ba, gaur egungo giroakin okoteko, ba, etxean egoteko momentua baldin badakazute, ba, bueno, bigarrena oso ona da. Lehenengo errezeta, bueno, egalutzea plantxan, ba, tomate da pipar berdekin, rexa. Hau oso simplea da, egaluze pieza lodiak hartu, nahi adibidez bentreska asko gusta ezait jateko, plantxanin, gatz pixka bat, olio pixka bat, plantxan bota, biruz palau minutu jarri, ez gehiago. Azkenen barrun ikusten baldin batzua arroxa geratzen baldin bada, ba, hori da bere puntua ez, jendea batzutan. Erabat txurituta ez dadin egon. Hori da. Azkenen jendea askotan arraia asko uzteun plantxan, pixkat gauza badiolako arraia pixkat gordinen jatea, baina bueno, egaluzea danen, bentreska danen, daolako pieza baldin baia, arroxa gatzen baldin bada, hobe. Tomate batzuk moztu, piper berde frijitu batzuk jarri gainetikan, gaz pixka bat, eta listo, ez duzu gehiago behar. Ezken hemen askota izaten dugu, produktua ona baldin bada, eta freskoa baldin badago garaikoa, ez ikutu asko. Hor, buelta plantxan, buelta pixka bota. Tomate batzuk jartze horretan, tomatea pixkat zatituta, pixkat alinauta, eta kitxo. Inoiz hartariti pasata edo gabe? Bak ez du pasatzea, nahi zuen bezala. Nahi adibidez, tomate txerriko lako baldin baia, txikia eta ona baldin baia, nik pixka bat, baztarta egitegan pasatzitu, eta listo, da goi, pipar berde batzuk frikitu, eta jazta, ez duzu gehiago behar. Gatz ona, olio hon bat, piper pixka, eta jazta. Ezin du ezer gaizkiatera, horrelako osagaiekin. Oso txapuzera izan bazuz, olako gaizkiateatzea. Eta bigarrena, bueno, klasiko bat, marmitatuko bat. Azkene, bueno, atorriz itxasontziko errezeta, arrantzalek betian nijan duen errezeta, baina, bueno, gaur egunde bai, normalen batzutan oso ondo etortzea olako katiluska bero bat, ez? Hau iteko, erosi deun egaluzeakin, patata pixka batzu, piperra, ni tomatea bai sartzeo, jende batzu dizio sartzen, beste batzu bai, nik usta ez da sartzea, tomate pixka bat, eta etxan niteko, oliba tipula, txuri sofritu bat ditezu, pipar gorri, pipar berde pixka batzekin, tomatea baita gitzezu, patata batzuk, baita birrinduta pixka bat, zatituta, ur pixka bat, eta behin patata inda da honen, mutxora bera 15-20 minutu ondoren, patata inda pintxatzezu, da ikustezu pixka desegiten hasteala, egaluzea sartze duzu, dadoka, nahizun bezala, nire zentimetro bateko kubo batzuk itituzu, sartu, zua itzali, tapatu, eta minutu baten, kitxo, inda dakazu. Errexere, azien bat... Jo balkarterako. Urrengo afarirako. Ziliko nahi, Urrengo afarirako. Oida, karo. Marmitakoa duela gutxi mai gorostiagak egin zigun. Marmitakoa ez altzen. Landeretzen afaltzen geratu. Eta ni ez nintzen egon. Eta zuet zinen? Bakarrik nago hemen. Marmitakoa zan, ez? Ados. Piragua egunean, Maik eraman zuen gazuela handi bat marmitako, eta antxe Guadalupe inguruan Hondarribian merenderoan afaldu genuen, goxo. Eta gainera paper bat sobratu zen, eta hurrengo egunean afaltzeko erabili nuen, beraz. Oitzela egongo zan marmitako. Bai. Oso ona, bai. Eta egia da, bat dela plater bero bat, baina udara giroan ere asko jaten duguna. Normalen udara giroan jaten duguna. Bai, pixat arraiaren garaia ere ez. Arraiaren gatik. Galuzea, bere denboraldi hau da, eta guain jaten duen zoze da. Baina, bueno... Beraz, patatak pixat birrindu. Pixat birrindu. Hor, bota dizaikigu. Uretan negozi, tomatekin, piper berdekin, tipularekin baita. Dena lapikoan jarri. Dena lapikoan urakin sartu, 15-20 minutu utzi, gutxi ora bera, ikustezunen patata baina inda da honen, sua itzali, egaluzea bota, estali, tapatu, minututxo bat, eta kitxo. Jateko prest. Jende asko botatzeko egaluzea hasieran, dago regosten usteu, ni normalen botatzet azkeneko momentuen, bere beroakin, bukatzeko puntu horri eman, eta jazta. Ze ona.
tunarekin edo egaluzearekin, bentreskarekin egin dezakegun bi proposamen, batetik plantxan, ni oso horren zalea naiz, baina marmitakoa ere gauza derra da. Eta ni bezala, sukalden oso trebeak espari mazarete, eta batzutan, basentzarete gauza bat egiten, eta sobratu zaizkizue hola egaluze puxka batzuk, ez direnak ibalen politak, plantxan jartzeko, eta beste, oiesek txikitu dagotan, eta horrekin ondoren, marmitakoa egin dezakezue urrengo unerako, lasai asko. Ni plantxa asko gusta ezai, baina marmitako bat bai, disfrutatzeko... Baina marmitakoak ere hori albidetzen du, pieza pixkat ezain politak, ezain borobilak, ezain handiak. Puskauta baldin badere pixka bat, da igual... golpetxo hori baldin bagaten pieza hori, marmitatuak agota. Eta gero plantxan iteko, normalen bentreska da, pixkat erregin. Plantxa o parrillan da bai. Baita. Hoi da, pixkat erregin hau izatea. Baina, bi azkenen dena aprobetxatzeko animalia, dena aprobetxatzeko errezetatu baita ondo etortzea. Segiko deu, itxason segitze deu, baina beste animalia batera goaz, oain txipiroiak. Ados. Udarako txipiroiak, txiki-txikia direnak, banan-banan harrapatzen direnak, kostalden harrapatzen normalen, eta hobenak txikia dira, hemen guztiz alderantziz. Ez eta txikiguak, eta hobego izatea, txipiroiak. Diferentzia handia o txipiroi txiki bat, edo handi bat jateko garaien. Txipiroi txikiak lan gehiago ematen dizu, gehiago dazkazu, ale gehiago dazkazu, garbitzeko bai pixa zaiagoak izaten dira, baina diferentzia ikaragarrizkoa da. Normalen hauek udaran azten dira, eta iraien, askota hemen iraien jatea, baina handigok izatea. Baina normalen oain txiki-txikia dira. Txipiroi freskoa eroste deunen, ikusiko dugu errexagoa dela garbitzen zar bat, baino, ezkenen txikiagoa daldin baia, pluma deitzeieun ezur mota hori asko azkarrago kentzen da, gogorrago dago, ez da puskatzen, eta garbitzeko errexa izaten dira. Hau berezeareagoaz nola aukeratu. Txuri grisak ikusten baldin baituzue, dizdira ukitzerakoan trinkoak baldin baia, batzuk inkluso ukitzerakoan kolorez aldatzen jute diren txipiroi horiek dira, honak. Kolorez aldatzen joaten diren horiek egia da ikutzean, aldatzen duaz. Aldatzen duaz. Azkenen hori da, hori baino freskogo itxason. Zinez hori baino freskogo gaurkitu. Ikusten baldin batzu behatza pasatzi dozula eta behatzaren forma ikutu egatzen baldin bazaiola, more, gris, txuri, hori jartzen baldin bazaie, hori da txipiro ona. Eta esan bezala, ordun eta freskogoa, ordun eta raxagoa garbitzea. Txikia direnean, txipiroi asko barko dituzu, eta prezio da pixka dugu egungo ezaizuz. Azken txipiroia banan-banako txipiroi, lan asko dazka atzean, hartzeko dena. Eta, baina pena merezidu, noiz behin nola jateko, luxuzko produktu on bat. Eta menen bi errezetatxo ekarri diteu, ni olako produktun plantxaren fan absoluto deklaratzen naiz, orduan txipiroi batzuk plantxan eta olio pixka batekin eta gazakin, ez du ezer gehiago berrik. Plantxan bota minututxo bat alde bakoitzetik, plantxa oso beroa egon behar du, garantzitsua. Epela uzten baldin badeu ura askatzen juten da txipiroia eta teksturaz pixkat... Galdu iten du ez? Bai, ez du hain tente ez da gehatzen, pixkat, ez pure, baina bai pixkat gatzeala zikloso tekstura horrekin. Plantxa bero-bero, minutu bat aldeko. Alde bateko, gatz pixka bat, olibolioa pixka bat, eta jazta. Hemen argia da lotura denen artean, produktua, ona denean, ez dezula... Saltxa gutxi. Bai, ez da izkutatu behar. Sukalde eta itzaite du, baina inor hemen ez du jakingo, ez da ateako esate, ze gauza pilo bat ikasitu gaur sukaldeko, azkenen gugea sartu plantxa mota eta jazta. Oinarrizko gauza hauek oso garantzitsua dira. Eta pixat errepasatu kontzeptuak, ez nahaztu bazterrak arraiona esku artean duzu. Oso garantzitsua. Baina, hemen bada errezeta bat txipiroiekin oso gure sentitzen duguna eta, maite duguna. Txipiroia tintan. Errezeta klasiko hau baino ez dago, txipiroin tinta batzuk, eta hau, ereix. Tipula baratxuri batzuk, lasai, potxatzen utzi, ordukon utzi, olibolioarekin, ni normalen gutxi gora bera, denborakin baldin bagare, ordutxo bat, orduterdi bai gastatzen dutela lasai, mugitzen, pixka karamelitzatzen, normalen... Sueztitu egingo ditugu, duela gutxi
hitz berrien kontura suestitu hitz agertu zaigun potxatzearen. Euskaltzaindiak oraino hartu duela. Oraino hartu du. Bai, sutan gozo hori ateratzea, suestitu. Oso hitz polita iruditzen zaigu. Ba, bueno, integratuko dugu, bai. Suestituko diteu, piper berde batzuekin, eta geho txipiroiaren tinta gotako jau. Txipiroiaren tinta erosi. Ez izan kamikaze da sigi txipiroiai tinta poltsak entzen, ze igual 3-4 egun egongo zatean txipiroia galtzen, eta hoi bai dala pixka, koñazo pixka bada. Supermerkatutik erosetako tinta poltsa bat, zuek lortzen balin bazue tinta etxen, baten batek eman dizuelako gordinik baldin badaka, oso garrantzitsua da sukaldatzea tinta hori, tinta gordinik toksikoa da. Tinta naturala. Supermerkatutik erositakoa, ja pasteurizatuta dago, ja ez dakazu arazoik. Baina, freskoa baldin bada, baten batek eman baldin badezu, egosin badezu, lasai, 10 minututxo egosita, jazta ez dago arriskuik, baina bai gordinik baldin badago, toksikoa izan daiteke. Hemen trukito bat, nik urraiazpiko pixka bat sartzeiot, baita tintei, bai ezurra edo bai urraiazpiko pixka bat moztuta, etxen dakazuena, gazitazun pixka bat emateko. Gehoi, urarekin estali, ur asko dez, pixka bat, txipiroiak kubritu arte, ogi pixka bat bai sartu pixka loditzen juteko, egosten junala, eta kitxo, horrutzi, normalen 20 minututxotan, ja dena prest dakazu. Txipiroiak atea, saltxa birrindu, eta kitxo. Jazta, txipiroia berriz bota, eta jazta, hor dakazute txipiroi tinta, harrak. Baina badugu beste produktu bat, oso udatiarra eta asko maite duguna gainera. Bai, eta ez da 3. produktua bakarrikan ez da, baizik eta bikote bat. Hori da. Bikote bat da. Garai aldetik ere, bateratxu edo izen zaiguna. Laguna, ja. Ibarrako piparretaz itzein barru aldin badeu, baserriko tomatetaz. Bai, itzein beharra dakau, ez? Ibarrako piparrak, udarako nik uste, aperitibo nagusiena, mai guztitan aurkitu dezakeun produktu bat, kuadriakokin jun, familiekin, launekin zerbeza bat hartzea, eta beti maien pipar frigitu batzuk. Badira, aste batzuk, negutegiko batzuk, ja, iristen hasi direla. Bai, ja, hasi dira. Ez dakit, orain di pixka falta zaie. Sango nuke, ez da? Iaztetxo hilabete bat, bai, galtze zaiela hau hendikan. Ja, hasi zaizkigu iristen batzuk, eta badugu gogoa eta hasten gara. Eta hasten gara jaten, eta hasi geha, baina hilabete bat. Piperra ona, oraindik. Hilabete bat gatze zaio. Ja, eozin lekutan aurkitzeko, eta bertaderotik kanpo izateko. Hau baita oso erreix, azkenen Ibarrako piparrak garagardo batekin, eta frigituta. 30 segundutxo gatzpixa bat, eta jazta, hartu, frigioa bota, eta jazta, pixka koskortasuna gainera hori, gaina gatzarekin eta bai oso ondo gatze zaio, eta ez du ezer gehiago beharrik. 30 segundutxo bota. Lander, bada jendea, zu mantxoagoan edo zu suabeagoan eta denbora gehiago egiten dituna. Pixkate goste puntu bat hartu arte ezain... Hoi gustoz. Bai, baina bada joerare, ez? Bai, batzuk oso berdetxuia nahiko egosita, eta beste batzuk kolpea hondiz eta... Oain piparra hasieran hartzen baldin badeu piparra, hoi leuna dago, oain dikan txikia da, oain dikan azala fina du, ja juten baldin bagea iraia bukaeran, ja pixka bat gogorrago dago, ja pikatzen hasteu baita piperrak, eta orduan bai pixka bat mantxogo ingo deu, eunda 50, eunda 60 gradutan gutxi gora bera, pixka gehiago 2 minutu, 3 minutu honutzin, da jazta. Baina oain digan oso txikia diela, ume txiki batzu diela, eunda 80, 100 graduta, 30 segundutxo, eta kitxo, ez du ezer gehiago berri baita, koskortasun mordida hori baita ondo etortze zaio. Eta hori esan bezala, garagardo batekin da jazta, gutxigo. Eta asko dugu behar, sagardo otiatekin ere gustora altzen. Sagardo otia, ni igual sagardokin ere. Ni sagardo eta Ibarrako piperra zarea naiz. Maridaje. Eta tomaten sala bat prestatu behar duzu orain, eta hor ere sagardoa bide lagun hona da. Bai, ja sagardoa igual dena laguntzizu. Bai, ja bide osoa. Oso sagardo garaia da, nire ustez egia da.
sagardotegiak edo sagardoaren prozesuak beste data batzuk markatzen dituela noski, baina niri ja bero garai hauek eramaten haute sagardo asko gozatzea. Fresko edateko lasai zure botillakin da olako gauza jaten, bai, momentu itzela da, hoi jateko. Bueno, baserriko tomate ensalada prestatu behar dugu orduan, Lander? Bai, bueno, bazen Getarira. Bueno, kostaldea jungea baina bai, Getariko baserriko tomate izarra izaten dira hemen, oain bai pixka gatze zaio indikan hemengo tomatea izateko, piparra hilabete gatzen balin bat zaio, bueno, tomatea pixka bat, antzeko gatze zaio, hilabetetxo bat, hilabete terdi inkluso, eta, bueno, tomate entxalada ingo dugu ez. Tomate, ez du presentazio askori behar, tomate on batek, orduan, bueno, tomate lodixarrak haundiak egin, lodiak egin, gatza, olioa bota, eta, bueno, baratxuri pixa bat sartu. Hoi, utziko dugu 30 minutu hola lasai, tomataren zukuak ateratzen juteko, eta nahi gustatzen zait, 30 minutu horietan, hogei zati batzuk botatzea, pixka bat ja, zuku hoi pixka hartze juteko, da ja aperitibo bezala baita, tomate hoi, hogei hoi tomaten jugo guztikin, ja jaten pixkanaka jaten juteko. Uste zalantzari gabe, batzutan egoten dira horrelako galdera, pentsatu hil aurretik zure azken afaria zer jango zenuke, azken aukera da zerbait jateko, tomate entxalada eskatuko nuke. Tomate entxalada, piparra eta sagardo godia. Eta horrekin ja... Eta bentreska bat parrian. Nik garai hontan ere menu izarra, menu fetitxea hori xelitzateke. Hombre, azkeneko bazkari ezateko ez da txarra. Ez. Koinziditu inbaizu baita... Garaiak. Gago juri, hil behar duzu, uda garaian. Garaian. Negun, uno. Ezin garai ez du ari hortarako. Pixka du, aguantatu inbarra dago, baina, bueno. Ez da txarra. Eta esan bezala ez, baina tomate entxalada hoi dakau, batzuk, kontxerbakin jartzeue, bai egaluzean, normalen izan da oso ohikoa, baina sartuko jau gaur, Idiazabal gazta berrindu pixka bat sartuko jau, eta pipar berdekin bai sartzeko aukera bali madakau, ondo. Komplikazio gabe, bi produktu bera, gauzak ezberdinak jolasteko. Behin piperrak baditugula frigitzeko, 3 palabola erretiratu, hau sukaldari asko gustatzaiego juri erretiratu ingo dugu, gero erabiltzeko. Hori txiki eginda ere tomate entsaladan kategorian geratzen. Tomate entsalada bota, tomatekin, dena ondo alinauta, Idiazabal gazta pixka bat sartu berrindu, raiatu pixka bat. Ja, ze gauza, egin daiteke hau, ozpindutako piperrekin, eta frigitu gabekoekin. Azken ez duzu behar, jende asko dago, esatu gara ez, bakarrikan entxalada egiteko, ozpinutako piparra bakarrikan sartuko jot, bestea desatu. Txiki eginda ederraki gatzen da. Produktua berdina, matziz ezberdina okiko dituzu, ezpintasun puntu okiko duzu, baina azkenen baita produktua ona baldin bada, edo zer gauza indezakezu, entxaladei erregungo zaiola. Eta hoi geho bukatzeko, entreska parrian, eta jazta. Hoi dakau menu polita. Entzulioak zue bezala gu Pauloben txakurra nola, gabiltza hemen ahoari baba daiola. Bai. Udako egunak izan ditugu eta izango ditugu, gaurkoa Euskal Herriko hainbat txokotan ez da inudatiarra, baina egia esan horrelako temperatura onarekin eta aterpetxo batean parrilla jarrita eta euria ikusten ere horrelako menu bat ederki sartzen zego. Menu bat txipiru tinta batzuk egin nola pixkatzen hasteko, bentreska bat parrillan entxalan batekin. Nik ezin gehiago ere. Landerra ipatzen denari gauzekin eta txatean ere esaten ari diren gauzekin, ze men jarri dut ez, osasuna medio gauza biguinak ari naiz jaten, baina bi sagardo bati hauzkat, abida, hor, ondo, gauza biguinak jatea sagardo. Biguina da, atea ere, hemen hitz egiten dute ateaz, atea, uste du, ez, esan nahi duela, atea aukeratuko lukela azkena afari edo azken afari gisa. Nik magreton bat egia esan... Konfita... Aizu, Lander, zer gertatzen da konfitarekin? Garai batean, eta naizari duela urte pilo batetaz, oraindik tabernaetan, ez goimaiako jatetxetan, konfita bazen iztar majo bat. Zeinak grasa kopuru bat zuen, grasa infiltrazio puntu bat zuen, naiz eta aragi txuria den, magreta gorria da konfita txuria, hor animali batzutan bi gauzak gerta daitezke. Gaur egun konfit idorrak, lehorrak,
grasa galdutakoak, plantxan edo zartaren egiteakoan lehortu eta erre egin direnak, eta ezur zahar batean geratzen direnak jaten ditugu. Ate ona, lehen saltzezan ate ona asko garestitua, ze ondian gripe abiar eta olako arazo diela barne, asko garestitua ate isterrak, gehien bat. Magreta bai, pixka bat prezioz igo da, baina bat isterrak. Pixka igo da, baina kalitatea homogenizatu da, hortxe dago, gutxuera bera txukun. Eta gertatuena da, merkatun sartu dela, industria handiko ate ziketa sartu diren enpresa asko, eta azken badakigu, hoi askon bezala industrializatze puntu hori sartzeanen, kalitatea beti pixka bat berago juten da, estandarizazio prozesua eta produktibitate prozesuan gadikan. 15 eurotako plater kombinatuko ate konfita beraz, ezin dugu espero konfit izatea. Zaila. Konfita izan daiteke, konfita errezeta besteik ez da, baina kalitatez, seguraski, lehorrako izango da, edo pixka bat... Aragi oso gutxi duen, ezur puxka batean geratzen da. Gatzea, larrox, lehor puntu hori eukitzen duzten puntuek. Baina, etxen, noiz behin erosten balin bazue olako konfita, hobego da plantxan ezitea da, plantxan ez botatza, baizik eta bere grasa hortan konfitatzen segitzea. Pixka bat. Hori da, eta gero igual laben, grillen momentu puntu bat eman, eta jazta. Ez eman plantxan lehen ematezan bezala de 5 minutu plantxan uki, zazkenen grasa guztia guzti zaio, eta hor lehor geratzuko zeizuela. Baina bere grasa bertan konfitatzen jarraitzen baldin badezute berotu arte, zazkenen ja hoi sukaldatutako produktu bat denez, bero egotekin nahikoa izaten da, orduan pixa bat eduki grasa hortan, berotu, takitu. Ez ez gehiago, eman behar. Eta hemen gure txatean, Lander, zituen obradore kooperatibotik galdetzen digute. Lander, pastantzako errezeta berezitxo bat beharko nuke. Gomendiorik? Pastantzat? Horrela, hotzotzean, ez dakit. Hombre, pasta entxalada. Hoi da, bain freskoa. Freskoa, hoi ekiko zue. Hoi iteko errex. Hau mundu bada, hau bakoitzak guztatzen zaion gauza sartu dezakezue pasta hon bat erosi, nik nahi hau ditu lazo forma oitako pasta bat. Zituenek baditu lazo oso onak, bai. Olako forma nahi hau makarroia eta hola baino, azkenen, pixka zailago izaten dena integratzen, eta nik egiten modu, izaten da tipula pixka bat sartu, pipar pixka batzuk, ozpinetan izan dako piparrak, bentreska pixka bat kontserban baita sartziozu, tomate on bat baldin badagazu eskuragarri bai sartzagazu, albaka pixka bat, moztuta sartziozu, limoi puntu bat, lima raiadura baita, eta gero maionesa pixka batekin sartu, dena hoi homogenizatu ondo pixat horrekin, eta jazta, maionesa hoi, zitriko puntu bat eman dizaiokezu baita, naranja zumo pixka batekin, eta kitxo ez ez askoz gehiago behar. Baina esan bezala garrantzitsua da, bakoitza gusta ezaion gauza sartzea, arrautz bat, pixate gozita baita, baldin badakazu sartzea zakezu, tipul gorrilla bai oso ondo etortze zaio, olako errezeta batekin, baina olako fresko izateko pasta errezeta bat, nik horlako zozingo nuke. Ederra, eta guk zer esango dizuegu entzuleok, aukeran pasta ona erosi, eta zitueneko gure lagunek egiten duten pasta, kalitate goreneko pasta duzue, atzean proiektu kolaboratibo eta kooperatibo bat, eta zituene.eus webgunean, bertan topatuko duzu informazio guztia, obradorea bera ezagutzeko aukera duzue, eta benetan, edo zegin gauza egiterakotan, hemen produktua defendatzen ari bagara, pasta ensala bat egiteko ere, produktu hori defendatu. Produktu on bat, eta defendatzeko produktu bat erabiliko da bai. Produktu honak aukeratzea, Lander, horixe nolabait betirako, baina batez ere udagarai honetan bereziki ez, garbiago edo hainbeste prozesu gabe kozinatzeko apostuan, ez? Udaran sukalatzeko klabea, hoi da, produktua ona, garaikoa, freskoa erosi, eta azkenen esan bezala udaran askotan ez dakau denbora. Ez dut denbora gehiago galdu nahi sukalde barnean, beste plan, hobego izaten diteu, normalen, eta orduan, ikusi dezaketen bezala, denbora gutxirekin bai horrelako plater eta errezeta politia freskagarrik eta onak inditzazkego baita sukaldean, udaran. Ondarra zegoen lekura.
Plazer bat, Lander Kornagorekin urteko azkena egitea. Indiokerrek dio, toma ja, eskerrik asko. Indioker prestatzen baduzu, probatu egin barko du hori bai, hori garrantzitsua da. Entzuleo, guk gaur puripurian osatzeko denborarik ez du izango. Gustora eta lasai aritu gara eduki guztiekin, bai Venezuelako kooperazio, naziarteko kooperazioari begira Pilar Kaltzadarekin, baita Junior Romatetekin aritu gara LGTBIQ+ kolektiboaren borroka historikoekin eta gaur egungo erronkei begira, eta sukaldaritzaren giroan ere zer behar eta denbora behar du plateron batek produktua eta denbora, goxotasuna, mimoa, presarik gabe gauzak egitea, eta alaxe egin du. Aian bihar, heldu dizeokegu puripurian tartari behintzat, nik gai interesgarri bat ekarri nahi nuelako, Inigo. Zu ibilitzarela zinema munduan, eta badakizue, duela hilabete bat edo gomendatu nuen Kraken, el libro negro de las horas, kontatu nizuen Gasteizen eta Araban grabatzen aritu zirela, bazela Eva Sáenz García de Urturi arabarrak idatzitako liburuaren egokitzapen zinematografikoa zela, eta estrenatu zela zinema aretoetan, eta orduan zinema aretoetan zebilen. Badakizu zer gertatu den, Inigo? Zer gertatu da? Amazon Primek erosi du pelikula. Ara? Horrek esan nahi du, zinema aretoetatik, gero, etxean streaming bidez ikusteko aukera dugula. Baina badakizu zer egin duen Amazon Primek? Pelikula hartu du, eta telesail bihurtu du. Hau da, ez du historia hartu eta telesail bat grabatu, ez. Pelikula bera hartu du, eta orain da 6 ataleko telesail bat. Baina zinemaretoetan pelikula gisa ikusi ali izan genuen. Eta orain batean Primek erosi du, eta zatitu egin du, horrela, arrakinak bezala, eta orain telesail bat da, ez da bitxia? Bai, bitxia iruditzen zait, baina gaur egun, industrian prozesuak gero eta ohikoak dira. Hala ere ondo eduki behar dituzu, uneak ondo erabaki behar duzu noiz moztu, nola ez moztu, ze pelikula egiterakoan ez duzu egiten pentsatuz. Atalak laburrak dira. Aipatuko dugu bihar. Ados, aztartuko dugu. Aizue, Izaroren udara kantu honekin agurtuko dugu Lander Kornago, eta agurtuko zaituztegu zuek ere entzuleok bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara. Denboraldiko azken aste artea osatzeko moduan. Lander Kornago, eskerrik asko eta irailer arte. Irailer arte. Aio. Lainoak zerura, zuzura lekura ondo dago. Ondarra itzultzen da, ondarra zegoen lekura. Ezin izan bada guztia mantendu ziltzen. Eriotzak ez du hilakoa berriro hiltzen. Entzuleok, barkatu, agurtu zaituztegu, baina tira, hemen gure barne komunikazio sisteman esan dute gure lankide Noak kroketa batera gonbidatu bergintuela eta Lander Kornago kroketa gabeztu gutziko. Beraz, Lander Kornago, gurekin etoreko zara kroketa jatera? Ezin zaio, ez esan kroketa bati. Horrelako gozea sortuta gero ez dugu hemen jendea gozez utziko. Entzuleok, gozatu astelena eta aukera baduzue gozatu astelena kroketatxo batekin. Lainoak zerura, zuzura lekura ondo dago. Ondarra itzultzen da, ondarra zegoen lekura. Ezin izan bada guztia mantendu ziltzen. Eriotzak ez du hilakoa berriro hiltzen. Udara, onaino heldu zara. Udara. Keep calm and bigarren kafea.